Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi, ongi etorriak Xaloa telebistara, martxoak 20 dugu gaurkoan, astelena, egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Arratsaldeon zuri ere, Maria. Arratsaldeon, Larraitz. Zer moduz joan da asteburua? Oso ongi, gaur dagoeneko ja udaberrian sartuta. Egia da. Kosta zaio pixkat eguraldiari altxatzea, baina badirudi gaur behintzat eguzkia ikusiko dugula. Ez dakit bihartik aurrera. Hori esan behar nizun, antza denez, ez, okerrera egin behar du eguraldiak. Martxoa bukatzear daukagu, eta badirudi orain etorriko direla, ez dakit elurteak, baina hortxe. Ikusiko dugu. Oso ongi, gaurkoan ze elkarrizketatu aurkeztuko diguzu. Bai, gaurkoan Patxi Urrutia izanen dugu, 15 egunetik behin etortzen zaigu bisitan, eta pilpilan dauden gaiak landuko ditugu gaurkoan. Oso ongi, hori eta gero, astelenero bezala jokoz mintzo atalean, eskubaloia gaurkoan, ez da beti futbola izango gure protagonista, beraz gaurkoan Baztango kate taldea, Betionak taldearen kontra. Eta saioari hasiera emateko hona hemen martxoaren 20ko efemeride batzuk. 1889an, Sinsin presondegian Marta M. Peiz aulki elektrikoan exekutatutako lehen emakumea bihurtu zen. Eta gaur bezalako egunean, baina 1916 urtean Albert Einsteinek erlatibitatearen teoria argitaratu zuen lehen aldiz. Jakin dezagun orain, efemerideen ondotik zeintzuk diren eguneko lerroburu nagusiak Aitziber iturriarekin. Arratsaldeon Maria, arratsaldeon Larraitz, hauexek dira gaurko unak utzizkigun lerroburuak. Astelehen honetako albisteekin hasteko frankismoko krimenen kontrako kereila bat aurkeztu du Iruñeko udalak. Iruñean frankismo garaian izandako 309 hilketa eta 1014 espetxeratzei ikertzeko eskatu dute. 4 biktimek bat egin dute ere kereilarekin. Etaren armagabetzeari dagokionez, prozesua zorroztasunez egitea espero du Nafarroako gobernuak. Uxue Barkosek esan duenez, urte hauetan gizarteak erakutsi duen nahia da armagabetze hau. Nafarroako zorra laukoiztu eginda 15 urtean, kontuen ganberak zor publikoari buruz argitaratutako txostenaren arabera. Eta segurtasun neurri gehiago eskatu dituzte Bilabeseko gidariek azken denboraldi honetan jasandako erasoak direla eta. Aurrera jarraituz albisteekin, Iruñeko udalak arreta eredu berria abiaraziko du auzoek dituzten behar eta premietara egokitzeko. Honekin herritarrei arreta hobetzea edo herritarrei arreta hobea ematea bilatza du helburu. Julio Soto eta Xabier Maia hurrengo apirilaren 8an Iruñan jokatuko den Nafarroako 43. Bertsolari txapelketaren finalerako sailkapena edo sailkapen zuzena eskuratu dute eta kiroletan betiko lepotik burua Osasunak galdu egin du berriz ere Betisen aurka Sevillan jolastutako norgehiagokan. Eta albisteekin bukatzeko Xabier Soubelet artistak abstrotism erakusketa aurkeztu du Ziudadelako mistuen eraikinean egonen da hurrengo maiatzaren 7 arte. Aitziber iturriarekin eguneko lerroburuak aztertu eta gero goazen orain egunkarien azalak aztertzera, ez da Larraitz? Hori da, Maria, gaurkoan egunero bezala, Diarioen Navarra izanen dugu lehenik eta behin. Lerroburu nagusiak hauxe dio gaurkoan, Nafarroan malaria kasuak hazi dira etorkinek haien herrialdera egindako bidaiak direla eta 22 kasu egon ziren pasaden urtean eta datu hauen arabera bikoiztu egin omen da. Hori gaurko lerroburu nagusiari dagokionez, gaurko argazki nagusian Diario de Navarra digitaleko berrikuntza sariek badituzte finalistak eta hortxe argazki nagusian ageri zaizkigu finalista horiek 6 enpresa izanen dira irabazleak. Eta bukatzeko beste bi albiste, batetik kirol kontuak,
pilotako binakako txapelketak bukaera arte izan baitu emozioa, eta bukatzeko politika kontuak izan ere Rajoyek PSOE eta Ciudadanosen kolaborazioa eskatu du hauteskundeak saihesteko. Egin dezagun aurrera Diario de Noticiasen azalarekin. Goikaldeko lerroburuan, Zabaltzak osasunaren dirua erabili zuen Basilebiken zor higiezina ordaintzeko 200.000 euroko txeke eta zorragiriak entregatu zien osasunak Basilebik entrenatzailearen hartzeko dunei. Gaur egun ez aktibo dauden Basabi eta Basabat elkarteetan Frankanalen izena ageri da ahaldun bezala eta klubak Basilebiken bahitura batzuk saiestu zituen jada B ordainketa batzuekin 2011 eta 2014 urtean. Jarrai dezagun erdialdeko lerroburuarekin, legearen aldaketak euskara berezko hizkuntza bezala erabiltzearen eskubidea bermatuko die 30.000 herritako 33.000 nafarrei. Eta gaurko azaleko irudi nagusia, Jose Ramon Anda, presarik gabeko artea, eskultorea Oteiza Museoan egingo duen bere urrengo erakusketa prestatzen dabil dagoeneko, irudian ageri zaigun bere estudioan Baekaiku herrian. Eta gara egunkariarekin aurrera jarraitu hauxe dio gaurko lerroburu nagusiak, Espainiak torturatzaile bat bidali zuen torturaren prebentzio batzordera. Jose Maria de las Cuevas, Kepa Urraren torturatzailea izan zen 2001an polizia judizialaren ordezkaria aipatutako batzordean. Gaurko argazki nagusian herri galdeketa protagonista 30.000 bototik gora batu dira erabakiaren olatura. Tolosaldean, Oiartzualdean, Astigarragan, Hernanin eta Larrabetzun bozkatzera deituta zeuden atzo herritarrak 25%ko parte hartzea egon zen osotara. Eta bukatzeko beste lerroburu txikiago batean, Pasaia eta Donostia artean, arrazakeriaren aurkako martxa aipatzen digute. Eta Euskal Herria irratiko agerkariarekin bukatuko dugu egunero bezala. Hainbat kontu gaurko agerkarian, eremu ez euskalduna txikitze bidean, alaxe dio Goikaldeko titularrak, eremu ez euskalduna utzi eta mistora pasa nahi dute 28 udalerrik, bertan aipatzen dizkigute mapa horretan, hizkuntz eskubideak ziurtatuagoak izanen dituzte administrazioarekin dituzten harremanetan. Udaberria iruditan, gaur hasi den udaberriak 82 egun eta 18 ordu izanen ditu Euskal Herria irratiko lagunek, irudiak jasotzen dituzte dagoeneko eta hortxe webgunean jarriko dituzte, bertan agertzen den telefonora bidalita. Bukatzeko pertsona eta ingurua auzo unitateen ardatz hemendik aurrera. Aurten esperientzia pilotuak jarriko dira martxan, bai Txantrean eta baita Milagrosan, eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko profesionalen laguntza izanen dute. Goazen aurrera besterik gabe gure gaurko agendarekin. Aurrentzako dantza tailerra, dantza eta urtaroak udaberria, gaur martxoak 20 astelenarekin arratsaldeko 6:30 hasita Arrosadiako Zibiboxean. 4 eta 8 urte bitarteko umeei zuzendutako dantza tailerra izanen da gaur arratsaldekoa, Fuera del Eje Dantza taldearen eskutik. Eta 15ean behin izan ohi den bezala, zineforuma ospatuko dute gaur Iturramako Zibiboxean, zinemaren heroiak, heroinas de cine, gaur esan bezala astelena, arratsaldeko 6:00 8:30 Con la pata quebrada filma ikusteko aukera Diego Galanena, Iturramako Zibiboxean, koordinatzailea Maria Castejón. Erdarazko hitzaldia gaur arratsaldean planetako tokirik ikusgarrienak. Arratsaldeko 7:30 izanen da Kondestable Jauregiko Zibiboxean, Nafar Ateneoaren eskutik hizlaria Antonio Aretxabala. Euskararen 11. aste kulturala Iruñako hizkuntz eskola ofizialean. Gaur martxoaren 20an hasiko da aste hau eta 23 arte luzatuko da Iruñako hizkuntz eskolan. Doako sarrera.
Zurine Koronadoren Instantes erakusketa ikusgai egonen da martxoaren 30 arte Arrosariako Zibiboxean. Kus Dioseando erakusketa Atena Fundazioak antolatua martxoaren 31 arte luzatuko da Gaztediaren etxean, Vladimir Kusen inspiratutako erakusketa. Bi erakusketa ikusgai dago Kondestable Jauregiko Zibiboxean apirilaren 1 arte, Iruña infografikoa eta mankomunitate infografikoa. Kronika eta oroimena Pako Okainarena maiatzaren 1 arte egonen da ikusgai Zitadelako Mistoen pabilloian. Eta bihar ipuin kontalaria eskainiko digu Ventura Ruizek euskaraz Aztarnak errekaren ondoan izenpean, bihar martxoak 21, arratsaldeko 6etan Artikako Kulturretxeko liburutegian. Eta agendaren ondotik goazen orain udalerrietako albisteak aztertzera Larraitzekin. Martxoak 20 dugu gaurkoan astelene ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko alkateak udalbatzako kideek eta hildakoen senideek hiri batean frankismoan egindako krimenen kontrako kereila aurkeztu dute lehena estatu mailan. Kereilak 309 heriotza eta 1000 kartzelaratze baino gehiago ikertzea eskatzen du eta 17 kasu hartzen ditu ardatz, horietako 4 pertsonalki bat egin dute salaketarekin. Udal kontuekin aurrera jarraituz, udalak pertsonak eta haien ingurunea ardatz dituen arreta eredu berria abiaraziko du auzo unitateetan. Aurten esperientzia pilotuak jarriko dira martxan, Txantrean eta Milagrosa auzoetan eta Nafarroako Unibertsitate Publikoko profesionalen laguntza izanen dute. Kultura kontuekin aurrera jarraituz, Xavier Zubeleten erakusketa Zitadelan izanen da, Abstrotism izeneko erakusketa hau maiatzaren 7 arte ikusteko aukera egongo da. Iruñarri Bial 2 parte hartzeko epea gaur irekitzen da, Gaztediaren etxeak antolatutako zibergelako lehiaketa izanen da aipatutakoa. Eta zinemako heroinen zikloa gaur amaituko da Iturramako Zibiboxean, Con la pata quebrada filmearen emanaldia gaur arratsaldeko 6etan izango da. Eta bestalde lan deialdi baten berri eman behar dizuegu, jangela sozialeko arduradun lanposturako deialdia izanen da zehazki. Martxoaren 27 arte aurkeztu daitezke eskaerak eta informazio gehiago irubebikoitza.pamplona.esen daukazu. Eta bukatzeko Atena Fundazioko ikasleen erakusketa ikusteko aukera izanen da Gazteriaren etxean, Vladimir Kusen obran oinarritutako erakusketa da, martxoaren 25ean gainera tailer bat antolatu dute. Iruña alde batera utzita joan gaitezen astelenero bezala lehenik eta behin Antsoain aldera, idakigune hidrotermala itxita egonen da martxoaren 15etik 26era, mantentze lanak egiteko itxiko da igerilekuen osasun irizpideak eta irizpide teknikoak betetzeko. Eta bestalde, irakurmen kontuak Antsoainen, irakurri gozatu oparitu, irakurzaletasuna bultzatzeko egitasmoa abian da, liburutegi publikoekin eta liburu denbekin elkarlanean antolatutako ekimen hau abian izanen da martxoaren 20tik maiatzaren 31 bitartean. Antsoain alde batera utzita joan gaitezen Aranguren aldera oraingoan, administrari ofizial izateko lanpostua aldi baterako kontratuarekin eta oposizio lehiaketa bidez betetzeko izangaien zerrenda eratzeko deialdia egin dute. Behin-behineko zerrenda Udalgo orrialdean daukazue. Eta bestalde Aranguren Ibarreko udalak telekomunikazio zerbitzu publikoaren operadore gisa nahi duten herritar guztiei telebista eta internet eskaintzen die guztientzako erraz lortzeko moduan. Eta bestalde Aranguren Ibarreko haur hezkuntzako lehen zikloko ikastetxeko zerbitzuaren kontratazioa izanen da, proposamenak 2017ko apirilaren 18ko eguerdiko ordubiak arte barkatu aurkeztu ahalko dira
Mutiloako plazako udal bulegoetan. Eta bukatzeko joan gaitezen Barainain aldera, hemen ere badituzte 11 kontu eta batetik berri papera 16. argitalpenean aurkituko duzu, 2016. urtean bai euskarari egitasmoaren barnean egindako lana eta ziurtagiria jaso duten entitateen zerrenda izanen da besteak beste. Udal kontuekin aurrera jarraituz, Barainengo udalak jakinarazten dizue 2017. urteari dagokion jarduera ekonomikoen gaineko zergaren borondatezko ordainketa egiteko epea 2017ko martxoaren 24an amaituko dela. Eta 28. literatura lehiaketa haur eta gazteentzat zuzendua euskaraz abian da. Barainengo haur eta gazteentzako literatura lehiaketak euskararen ekoizpena du, xede apirilaren 28a bitartean aurkeztu daitezke lanak. Eta Barainainekin bukatzeko, 6. merkataritza azoka ospatu eginen dute martxoak 31 apirilak 1 eta 2 udaletxe plazan. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen egunero bezala eguraldiarekin. Udaberria giro lasai eta atseginarekin hasiko dugu. Nafarroan goizean goizerua hodeitsu agertu da, baina goizean zehar ostarteak zabaltzen joango dira eta eguerdian oro har giro eguzkitsua nagusituko da. Egunaren bigarren partean berriro ere hodeiak ugaritzen joango dira poliki-poliki, norabide aldakorreko haizea ibiliko da nagusi eta arratsalderako iparraldetik finkatuko da giroa hoztuz. Temperatura maksimoak pixkat igoko dira, 20 gradutara gaurko egunean. Goizean Lanbroa eta Lainoa Iruñerri aldean, zerua hodei gutxirekin egongo da ordea goizean zehar, eta arratsaldetik aurrera hodeiak ugarituz joango dira, norabide aldakorreko haizea ibiliko da eta temperaturan ez da aldaketa nabaririk egongo. Goizean Lanbroa eta Lainoa Baztanaldean ere zerua hodei gutxirekin egongo da, be hodeien tarteekin, arratsalderako hodeiak ugarituz joango dira eta haizea ipar osagaitik finkatuko da. Temperaturan aldaketarik ez da emango. Biharko egunari begira asteartea hodeitsua izango da Iruñerrian eta euria egin dezake. Egunaren amaieran atertzera egingo du, haize aldakorra ibiliko da eta temperatura maksimoak nabarmen jaitsiko dira. Zeru hodeitsua eta euria Baztanaldean ere egunaren amaieran atertzera egingo du, haizea ahula eta aldakorra izango da eta temperatura maksimoak asko jaitsiko dira bihar. Guazen jarraian elkarrizketen tartera, gaurkoan Patxi Urrutia dagoeneko lagun, Xaloako lagun, ezta? Hori da, Maria, gaurkoan Patxi Urrutia izanen dugu, dakigun moduan gure politika nahiko mamitsua izaten da eta pilpilan dauden gaiak landuko ditugu beste behin ere Patxi Urrutiarekin. Politika gaiak jorratu eta gero, gaurkoan Jokoz Mintzo atalean eskubaloi partidua, Baztanen eta Beti Onak taldeen artean.